Orain, egin behar duguna da, hau batu, baten. Orduan, hau komplikatzen da pizkatxu bat, bale? Ezkenean, inserzioa noruzten dozu, ez dago komplikau. Bale. Bueno, azterketa bat egin ostean. Bueno, gauza da, ingo dugu, snap al punto, bai, elementuekin, snap al punto ingo dugu, orduan lehenengo control J, y kontuz zeragaz, con el displays, batzuk egiko dabe displays, kontuko dugu, nek ere dadeko, vale. Hoi biak, hartuko ditugu, eta control J, eta inaziko gara puntuak batzen. Hau honekin igual, ingo, salbatuko beste izan bategaz. Bi hauek eta merge. Hau honetan merge at last. Hau honetan merge at last. Eta ikusiko zuen unbaiten, edo poligona faltatzen eskidala, mergeatzeko, edo soberan ditu dala, o lo que sea. Adibidez hemen, ez? Zelan batuko eta, bueno, pues, egingo ditugu mosketa pare bat, eta gero bilatuko dugu zelan konpondu hori. Orduan, K, eta hemen mosketa bat, hau honekin merge. Bai, hau honekin merge. Vale, hau honekin merge at last. Hemen beharrezkoa daukogu este mosketa bat. Hau honekin merge. Hau honekin ere. Vale. Hemen daukagu ez mosketa bat, zertuko ez mosketa hau batzen beste honekin. Liada bat gertatuko gaur erdia, baina, bueno, konponduko dugu. Vale, jarriko dugu modelua, ikusiko dugu pizkatxu bat, behitxo hemen volumena faltatzen da. Claramente, hemen honek egin behar dugu berantza. Eta honek bai. Vale. Honek bai. Vale, orduan, hau honekin batuko da. Bai. Hemen mosketa pillo behar ditu. Mosketa pillo. Eta nik uste dut izan behar dira zentzu horretan. Osea, a ber. Etxo hau dator hemendik bat eta bi behar ditugu, orduan. Bat. Eta bi behar ditugu kasi fijo. Hau, moztuko dugu hau honekin. Eta hau borratu. Vale, eta batuko ditugu bi hauek. A ber, egiten ari garraren box modeling, oso astirosi joalako el Blender retopoa. F-rekin batzeot, bai? Gero egingo dugu zera bat. Egingo dugu relax bat beste modelu hartuta. Bale, orduan, honek buelta moten dau. Orduan, egingo dugu honek buelta motea. Vale, ui, eskenengo hori txartu egin dugu. Vale. Hemen batzeko daude bi. Hau honekin merge, at last. Eta honekin merge at last. Vale. Vale. Daukau konpontzeko beste hau. Egingo dugu, konponduko dugu hau. Uztot hemen dik zala. Betuko dugu honekin, ze honek imar dugu orantza. Eta honekin.
Vale. Hau konpondu beharko du gero. Oso ondo. Bueno, bagoaz batzen gutxi gora bera. Hemen claramente behar dugu F bat egitea. Eta hemen beste bat. Eta nik esango nuke, hau batu ezakegula erraz, bi hauek honekin, ez? Bueno, hasiko gara hemendik. Hau honekin, F. Este hau honekin F. Este hau honekin F. Más o menos, muy más o menos. Honekin F. Honekin F. Hemen mosketa hau faltatzen zaigu, por cierto. Honekin F. Hemen disolve bat. Borratu. Honekin F. Eta honekin F. Vale, ez da, igual ez da ondo geratu. Gutxi gora bera pedaukagu eraztu nau. Bai, buelta oso ematen dauena. Eta oso importantea da. Eta badaukagu beste eraztu nau. Bueno, un poco kiribiltxu. Un poco de bastante kiribiltxu. Pero bueno. Coño, es que hemen utziot. Joder, que cagada. Utziot zulo bat hemen, Ola, ondana pikutara doa. Ez, konpontzen da. Guztot, hau, doble G inda, etorriko dela ona, ondo. F ingot hemen, eta F hemen. Vale. Sartzen modu hemen, kiribiltxo egiten dago. Jode, que putada. Eta hemen, ere. Bueno, hau konpondu beharko dugu, bale? Orduan, jarriko dugu hor gorputza, eta saiatuko gara honi relax bat egiten. Retopo flow, active. Hau esateatzen dan, Poko me la he jugado. Ahí va, ez dut hartu active bat. Hau hartu dut, ez? Por favor, edit active. Vale, orain bai. Relax. Vale, hemen arasak daude. Claramente, arazo handiak daude. Superastiro doa, vale? Zerain batu dugula dana, superastiro doa. Horregatikan egin dugulan dana separata. Ba, itxu, hemen, dekagu polo bat bastante kabroni doa. Relax hau, igoko dot, strength. Estopera. Ba, horrela geratuko da, Behar dugu mosketa bat hemen, como sea. Baina honek... Ah, bueno, txiribuelta ona ematen dago. Vale. Vale, nik uste dut hor gutxi gora bera ondo jungo dala, bale? Venga, da, nik uste dut honekin egin dugula. A ver. Vale. Igual parte batzuk nik behintzat mugituko niztuzke eskuz. Bai, doble G egin da, doble G, doble G, doble G, garbiago egoteko doble G. Hau asko sartzen da, larregi sartzen da. Atera behar dugu. Hortxe. Hemen ere aldaketa hauek oso bortitzak dira.
A ber, kenduko dugu hemen ikustekoa guire frame. Eta nik hor gutxi gora bera ondo ikuste dut, A ber, smooth batekin. Division surface batekin. Ondo, bale? Igual hauek markatu egiak nire gustorako, hauek. Bai, nik hau aldatuko nuke pizkatxu bat. Behar bada, por ejemplo, se me ocurre safe ingot, baina jutenaz a sculpt. Eta hemen smooth batekin kenduko diot volumen pizkatxu bat. Kontuz ez pasatu ere. Horro beti ikusten dut. Ai, ez dute? Bai, egin dute simetriko. Vale. Bueno, badaukagu gutxi gora bera gorputza, bale? Nik oinak aldatuko dituzke, ze bastante txartu daude. Baina, bueno, bestea, pues, más o menos pasa el corte. Vale, honekin batu dugu besoa eta gorputza. Hurrengo bideoan batuko dugu burua eta gorputza, bale? Save.